Oraintxe egiten abien lanak da aurkeztute, baina hasieran dauen kuadroe, oindala 8 urte hasi naban, abandona hori naban, lehenek iselako zelan amaitxu, da ontxe horten amaitxu got. Hortik hasten da, eta hortik oingo lan barriz eta erute gaitxua. Eta marrazkixek, pinturak, maketatxu modokuek, eta hori. Nahi izen dut ez kontroletie, zorixan esku beti ez da, eitxugune, obviamente, ze hor motxila bada, baina boligrafo zeinteko gauza asko daz, adibidez, enabalako nahi borrau. Hau da urteten dana eta me quedo con esto. Orduan igual hori da, ardatza edo, zeleikea. Eta maketatxukin eta paseten dana bardine da ez, ja existitzen din objektuei beste itxura bat emotie edo beste leku bat emotie izango zen. Urteten dana gero bai landu hotela ez, hemen itzala sartuko txas, o teknikoki. Baina urten dana, tal kual, honitxaz gatzena. Eta hori oso interesanti bentsantzate. Igual pintura irakaslina eta ikustote nire ikaslitan oso horrela midute dana, benga dale, ez dakize denpora kuadro bardinaz, igual gogu espresio utzingatzeko o plastikotasunin, o pintzeladan, o hauxe da urten dana. Askotan galdu itxogu espresioia hainbeste ikututa. Interesanti, aurreti deusen pausutan da, neure lanin bepaztate, pasau izegate. De tanto horrela galdu da. Benetan interesa lanana, orduan hoxe haitxik. Beti egin zituaz disiplina desberdinak, pintura masterra inaban, baina landabe beti eskulturie, jostie batez be asko gonda nire lanien, eta argazkixe bai, bentsantzate disiplina desberdinek nire lana osatzen da bela. Bakotxak gauza bat emon aldoztela eitzeko nire gogu, o pintxuri da igual gehixen erabilizeoten disiplini, baina beti onda, bai dibujo, bai eskulturi, bai zini, bai dantzi, bai manporro patatak netzan. Dana da azkenin zure parte ez, eta enagatzen disiplina bataz, ze bakotxak orokorrin olixuaz pintxetot. Batzutan akrilikoaz azten eta gero olixuaz amaitxu, baina normalin oleo. Nik usto nire lanetan ikusten dela hori biguneo plastikotasune, da olixuk hori dauke ez, materialtasun bat oso interesante nitzako. Gero dibujuk dauke, ezatzuetena, momentuku boligrafo ezin da borrau, trazu potenti da, guzteate, eta gero eskulturetan beti ondakineko gauza bigunek, bentsantzate hau urakusketi dela bozeto bat, o maketa bat, zo zerra azten dauela, ez lan amaitxu bat, o un inicio, ez dakin nun amaitxuko da ben. Horretxaz gatzena, ezke bozetu behar ekutzi lehike. Beti moten dau lan amaitxu edo sarratu eizen bidala, ez? Hau da prozesu, hau da nire mundu, honetan abiloin, aber nora alduko nazen. Beti mobidu izena, beti lur, okela, koloritan. Derrigortu izan neure buru benga, oin urdintonutan, pentsau bizu, urtetearen ez, beti ezagune dan hori ez jarraitxu horri buelta emoten. Dale, koloriai beste aukera bat. Eta hemen hain bizixe di objetuk eta kuadruk, nik ustot umien eragina itxik. Umiei bemototzete klasi ez, hormelantegitxik, da ustot holandala. Hain di eurek koloretzuk, ni planteto itxoazen ariketak bebai, hain bizixek horrek nigan eragina dukela. Lehen karreran kriston denpora pilin duken ez, pintxetako, egoteko, teorizetako, gurten zango gotik de, daukuzun denporiaz, egin zozer. Aber zerek urteten da ben, beti lehen ezatzutena, beti lan amaitxu bat, lan perfekto baten bile ez, hor gogotik igual. Benga, sortzan hoi, aber zerek urteten da ben, izin helburu bat eukibarik. Beti da, gogo bat o bide estetiko bat markauko da bena nire lanaz, hori da nire guztu,
baina ez zegoen ezer pentsaute de hau nahiot. Aber zereku urteten da, eta hau erekutziko gu, eta esatzutena bosetoa da, bosetoa da erekutzen gogu. Bai, enekixen zelan ipini gero denpori iruten dago, erakusketa Montetiek. Ze, bai, bosetu da, baina gero erekusteko orduan zein da prozesu, ez? O bide koherente bat ikusliantzako, o nire prozesua saltzeko, aurrekorridu hola nahi naban planteau, baina zeinen ondun, beti pasatzen da. Lehenengo lana esatzuet oindela 8 urte hasi naban, baina maitxugot. Hemen badaz lan zahar batzuk, beste batzuk oso resientik, ez dakit zema denpora konkretuki, baina jarraitzukot eta jarraitzot sortzen, orduan batez bede deskarta ditu esanak, bi lan oso amaitxuek. Bai, ze benetan nahi naban gatzi maketan, o bozetun, o prozesun. Hori bi marrazkia hondixe badaz bekuaz gatuko nintzen. Lore bat moduen eta gorutz urteten din sustrai, ule, modoko batzuk dira. Nik uste dut beti dela objektuei garrantzien moti edo agertzen den figuriai hemen dibujutan fonduai baino gehiago. Pintxuretan enkanbio fonduk garrantzia hondixe dauke, dibujun ezain beste. Benetaku, digamos, benetaku bestipe, nik ez duen egizan kuadro bat ez dakizema denporan eitzen egoti txartu dagoenik, gitxiaripe. Baina nitzako interesa dauela, lehenengo horretan. Itxi, hau holan urten da, listo. Nire humik esango ben, nire hori dela, enemigu borrago etxate guztetan. Beti zatotziet, gatu urten dan horretan, interesa dauela benetan, eta benetan ikustotelako, ez da umiei apoio bat motaren benga animo. Benetan, marabillosu bentsantzate umien lehenengo bozetori. Urtetzune, eske marabilla, baina, klaro, beti dauko hori ideide realismora o perfekzinora, ez hori... hori nitzako ez da arti, ni nor nazateko ze da arti, ez? Baina ez da nire interesa hor. Importanti dela base bat eukitsi be bai, ez? Nik ulertzot arau batzuk daz, perspektibi da, hitzak da, argilune da, hori ulertzot. Baina hori da nahi kezia gero oin apurtu. Hori arau, oin sortu benetan, zeurie, benetaku, bai. Eta hori baripe oso interesanti zeleike lana, ikasketa barik. Eske hori, unien inozentzixe, daukien trazue, erekusteko modue. Azkenin euren mundu izlatzen da. Holan ikusten dugu mundu, ingurue. Nire lana hori da, arti erekusti. Irakurtutena, ez dana, baina gehixena artean ingurun doia. De todo daukaz lagunek, baina lagun artista asko daukaz. Hor da nire benetako interesa. Gauza gitxe ukutxoaz igual argi bizitzan, baina arti nahiotela, horretan nahiotela dedika edo jarraitxu esplotetan, fijo dauket.